Kaixo, egunon, ongi etorri Moldatu Homen dakagun kanalera. Gaur, Irunen higiezinen sektorea nola dagoen aztertuko dugu. 2021 urteko iraila, bai? 2021 urtea oso ona izaten ari da, etxebizitza asko saldu dira, eta oraintxe bertan etxe gutxi daude salgai. Estoka oso txikia da. Eta horrek eragin duena da prezioen igoera pixkanaka. Hipoteken interesak baxuak edukitzeak, produktu finanziero errentegarrik ez edukitzeak eta apurtxetan dauden neurriz kapoko balorazioek eragin dutena da etxebizitza batean inbertitzea aukera ona izatea. Erosi gero alokatzeko. Moldatu Homen dakagun Big Datarekin, moldatu data deritzeguna, Irunen dauden parametro guztiak analizatu ditzakegu. Eta ikusi dezakeguna da gaur egungo eskaintzaren bataz besteko bat egiten badugu, 113 metro karratuko etxe bizitzak ateratzen direla, bataz besteko bat. Eta horrek ematen dugu prezio unitario bat, 2.772 euro metro karratukoa. Eraikitako metro karratua dira. Bai? Ikusi dezakeguna ere bai da Irunen eskaintzen diren etxearekiko eskaria txikia dela. Bai? Maen kontuz, horrek ez du esan nahi, badagoela merkatuan badagoela nitxo berezi batzuk non kriston eskaria dagoen, adibidez, etxe bizitza unifamiliarrak eta terraza duten etxe bizitzak. Bataz beste, Irunen iragarki bat publikatzen denetik kendu arte 224 egun pasatzen dira. Horrek esan nahi duena da, gutxi gorabehera 224 egun behar direla etxe bizitza bat saltzeko Irunen. Bai? Eta argitalpen bat eguneratzeko 50 egun behar dituzte saltzaileek, bai immobiliariek eta bai partikularrek. Horrek esan nahi duena da, 50 eguneko berain iragarkiaren prezioa jaisten dutela, argazkiak gehitzen dituztela, eta bar. Bai? Datu horrekin ikusi dezakeguna da, saltzaileak iragarkiaren gainean daudela, eta, aukera on bat izan daitekeela orain eskaintza bat egin eta prezioa pixka negoziatu eta salmenta bat burutzeko, edo salerosketa bat burutzeko. Bai? Ondoren, Irungo bi auzo aztertuko ditugu. Palmera Montero Arbez Dungoa eta Irun zentroa, Paseo Koron eta Mendibil. Lehenbiziko auzoa ikusten badugu, Palmera Montero Arbez eta Dungoa, ikusi ezaguna da bataz besteko eskaintza 81 metro karratu dituzten etxeak direla. Bai? Eta Paseo Koronen eta Mendibilen berriz 124 metro karratuko bataz besteko etxeak. Bai? Horrek ematen duen prezioa da, Palmera Montero Arbez Dungoan, 3.000 euro metro karratuko prezio unitarioa dugula gaur egun. Bai? Eta 201 egun behar dira iragarki bat kentzeko, publikatzen denetik kentzeko. Estimatzen duguna da, 201 egun behar direla bataz beste, Palmera Monteron Arbez eta Dungoan etxe bizitza bat saltzeko. Irungo beste auzora pasatzen bagara, erdialdera, Paseo Koron eta Mendibil aldera. Bataz besteko pisuak 124 metro karratu ditugu. Bai? Prezio unitarioa berriz 2.772 euro metro karratukoa da. Eta 248 egun behar dira etxe bizitza bat saltzeko. Bai? Biak konparatzen baitu, bi auzoak ikusten duguna da, etxe bizitza handiagoak daudela salgai zentroan, eta prezio unitarioa kontuan hartzen badugu, Palmera Montero Arbez Dungoan prezio pixka bat altuagoak direla. Eta iragarkiaren argitapen denbora kontuan hartzen badugu, denbora hau laburragoa da Palmera Montero Arbez Dungoan. Horrek esan nahi duena da, bertan eskaria handiagoa dagoela, eta jendean nahi dugula oraintxe bertan auzo horietan erosi. Eta hori da gaurkoz preparatua dugun genuena, moldatu data erramienta gure bezeroentzako eskuragarri dago, eta honek ematen digula merkatuaren analizazio edo analizi oso sakona. Besterik gabe, mila esker bideo hau ikusteagatik, eta hurrengoan ikusiko gara berriro, bale? Gero arte!